Pasaden urtarriaren 18an larunbata Gernika-Lumoko Merkatu plazan Euskadiko sokatira txapelketako kanporaketen saioa izan zen, Euskadiko Herri Kirol Federakundeak eta Gernika-Lumoko udalak antolatuta. Bertan izan ziren Jose Mari Gorroño Gernika-Lumoko alkatea eta kirol zinegotzi den Jon Lejarraga besteak beste. Hain zuzen ere, udaleko ordezkariek oroigarri bana eman zizkioten talde bakoitzari. Saioa burutu zuten eta gizonezkoek 640 kiloko saioa, beti ere goma gaineko modalitatean, esan bezala Gernika-Lumoko Merkatu plazan. Sailkapen orokorra honela geratu zen. Emakumezkoak beti gazte 4 puntu, Ibarrak 3 puntu, Badaiotz 2 puntu eta Abadinok puntu bat. Gizonezkoetan beti gaztek 6 puntu, Zuraide A 5 puntu, Ñapurrak 4 puntu, Abadinok 3 puntu, Zuraide Bek 2 puntu eta Ibarrak puntu bakarra.